Euskararen biziberritzearen erronkari buruz ari gara azken aldian asko, eta azken urtetan behar bada, azken hamarkadetan, arreta handia jarri da Euskara modu instrumentalean edo hizkuntzak konpetentziaren inguruan, eta ez hainbeste beste bi arlotan, eta bat da Euskararen egoera soziolinguistikoa ulertzeko giltzak ematean, baina bestea batez ere kulturan. Kulturaren transmisioan, azkenean hizkuntza bat ez da bakarrik gramatikalki eta instrumentalki ikasi behar dena, ez dauka bakarrik funtzio sozial instrumental bat edo administratibo bat edo ez, hizkuntza bat da komunitate baten bizitzeko tresna bat, ez? Azkenean hizkuntzari bizia ematen dio komunitateak, eta komunitateari bizia ematen dio edo komunitatea mugitzen du bere kulturak, eta orduan kultura elementu oso importantea da. Euskal kulturarik gabe Euskara gelditzen da heldulekurik gabe bezala, ez? Eta orduan euskal kulturaren eragile izatea ezinbesteko tresna izango da hurrengo urteetan, ez? Euskal kultura eragin behar da, eta ulertu behar da baita ere zer den euskal kultura, hor ere badaudelako eztabaidak, ez? Euskal kultura azken finean Euskal Herrian kultura asko dago, baina Euskal Herrian egiten den kultura guztia ez da euskal kultura. Euskal kultura da euskaraz egiten den kultura, badaude kultura adierazpide batzuk ez direnak ahozko edo idatzizko komunikazioarekin lotuta, horiek ere euskal kulturaren parte izan litezke, baina behintzat hizkuntza parametro bat denean, literaturan, musikan eta beste hainbat arlotan, euskaraz egiten den kulturaz ari gara. Eta ez derrigorrez Euskal Herrian bakarrik, ez? Euskal kultura hori desagertzeko arriskuan, erabat minorizatuta baldin badago, euskal komunitate hori ere ahulduta dago. Beraz, euskararen biziberritzean ezinbesteko elementua da kultura hori, ez? Orduan, zein dira euskal kulturaren indarguneak, ahulguneak, mehatxuak? Kultura gaur egun, azken urte desente hauetan, merkatu produktu bat da kasu askotan, hemen merkatu erakunde erraldoiek mugitzen dituzte kulturaren ari handiak, hainbat arlotan, ez? Musikaren industrian, ikus-entzumenezkoetan, eta abar eta gehiago. Eta hortan, euskal kultura errez bihur daiteke guztiz zokoratua. Lehia ez da orekatua industria erraldoi horien parean. Beraz, egon behar du euskal kulturak baita ere eremu profesionalean, eremu horietan, ikus-entzunezkoetan, YouTubeen, areto handi batzutan eta ere, baita ere, baina hor bakarrik ez du nahiko indar izango bere pisua izateko eta komunitate hori osatzeko. Euskal kulturaren indargunea da, hain zuzen, merkatu erraldoi horietatik, kapitalismoak mugitzen dituen ari horietatik aparte. Hor du euskal kulturak bere indargunea. Egan nahi du, herrigintzatik egiten diren ekimenetan, amateur ekitaldietan, izan daitezke dantzak, divertimenduak, kabalkadak, bertsolarien sare hori guztia, bertsozaleen sare hori guztia, musikan, literaturan eta abar, baina herrigintzatik egiten den hori. Herrigintzatik egiten den kulturak, askotan duen indargunea da, hori egiteko, komunitatetik egiten da, jende askoren parte hartzea eskatzen da, herri bat
herri bateko dozenaka lagun elkartzen dira, belaunaldi artekoak ekitaldi bat egiteko herritik egiarentzat. Eta hor ez dira sartzen enpresa handien gauzak ez dira sartzen, hor ez da sartzen segunduan bertan sarrerak saltzeko lasterketa horiek. Hor, beste plan batzutan ari gara, ez? Eta xumeago izan daiteke momentu honetan kultura modu globalizatu honetan ulertzen den aldagaien arabera, xumeago, baina parte hartzaileago, xumeago, baina jendearengandik hurbilago eta besoak irekitzen dizkio ona etorri nahi duen, kultura horretara etorri nahi duen edozeini. Orduan euskal komunitatean, euskal herriko jendartean integratzeko bide bat da baita ere kultura parte hartzaile hori. Euskal kulturaren eragileak behar ditugu halako kultur politika batzuk sustatzeko, ez? Eta behar ditugu ikuspegi horrekin lan egingo duten kultur eragileak udal teknikariak izan daitezkenak, elkartetako langileak edo elkartetako kideak izan daitezkenak, baina euskal kultur eragileetan ari direnak ere behar ditugu irakaskuntzan, bai irakaskuntza arautuan, bai irakaskuntza araututik kanpo, ze azken finean kulturaren elementua zentrala baldin bada, eta euskararen bizi berritzea ezin bada bakarrik mugatu, hasieran erraten nuen bezala, hizkuntzaren kompetentzia linguistikoan, baizik eta baita ere kompetentzia kultural hori garatu behar baldin bada, gaur egungo irakasleek eta etorkizuneko irakasleek behar dute euskal kulturan ere jantziak izan, euskal kulturaren transmisioa beren ikasleei nola egin landu behar dute, eta hor ere bada sekulako erronka Euskal Herrian dauden milaka irakasle horiek euskal kulturaren transmisiora ere ekartzeko funtsean. Europako hainbat zuzentarauetan kulturari ematen zaio garrantzia, Eusko Autonomia Erkidegoko hezkuntza legean baita ere aipatzen da kulturaren transmisioa garrantzitsua dela, beraz etorkizunean aurreikusten da bai udal politiketan, elkartetan eta abar baita ere hezkuntza arloan kultur eragileak behar izango direla. Eta beraz, kultur eragileak formatzeko asmoz, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean euskal kulturaren eragiletza masterra eskaintzen dugu azken aldian. Masterra martxan jarri da 2023-2024ko ikasturtean, 8 modulu dauzka eta master bukaerako lana. Bloke batean kulturaren inguruko ezagutza orokor batzuk ematen dira, bai zein kontestutan dagoen euskal kultura, ze kontestu soziolinguistikotan, beste modulu batean aipatzen da gizartearen momentu honetako gizarte garaikide honen erronkak aipatzen dira, kulturaren ibilbideari buruz ere ari gara, edo kulturaren arlo bakoitzak dituen erronkei buruz. Eta gero beste bloke batean hezkuntzara bideratuta, zein diren kulturaren kultur transmisioaren erronkak bai kurrikulumean nola txertatu, bai didaktikoki hori nola landu, eta azkenik kultur politikak lantzen dira, bai herrigintzako kultura, eta bai kultur politikak orokorrean nola dauden antolatuta. Eta, momentu honetan fase interesgarri batean gaude Euskal Herrian, uste dute erronka handiak direla, politikoak, sozialak, ekonomikoak, eta kulturaren elementu hori ere erronka estrategiko horien erdigunean dago. Askotan ahazten da, behar da, gain horietatik kultura importantea dela, baina gu konbentzituta gaude elementu kulturala dela gizarte hobe bat erako bidea eta Euskal Herriaren eta Euskararen bizi berritzerako bidea baita ere.